bide honetan herritarren parte hartzea, gardentasuna eta gobernu irekia ikastaroa osatzen duten edukien berri emango dizugu. Herritarrek eskura dituzten baliabideak hobeto ulertarazteko, lehen moduluan horiek guztian berrikusiko ditugu modu azkarrean. Lehenik eta behin gobernu irekitzat ulertzen dugula ebaluatuko dugu konzeptualki, bai eta gobernuaren gardentasun politika ere, zeinak herritarren parte hartzea ahalbidetzeko tresnak eman behar baititu. Informaziorako eskubidea gauzatzeko eta zalantzak argitzeko, Eusko Jaularitzak zuzenean zerbitzua du. Konsultak aurrez aurre egin daitezke lurralde bulegoetan, bai eta internet naiz telefono bidez ere. Bestalde, irekiari esker kargu publikoen egunerokotasunari buruzko informazio guztira eskuratu dezakegu, une oro bai eta proposatutako ekimenei buruzkoa ere. Direla legegintza testuak, direla jarduteko plan edo programak. Euskadi.eus webgunean erkidegoko sail egiturarako lasterbideak ematen dira, bai eta aldizkari ofizialak konsultatzeko, ordainketa pasabidea iristeko eta kontratazio publikoa konsultatzeko aukera ere. Eta garden atarian, kontratu publikoei eta aurrekontuen betearazpenari buruzko datuak lortu daitezke, ahalmen handiko tresna da gardentasuna sustatzeko. Bigarren moduluan irekiari buruzko informazioa osatzen da, hau da, erakutsiko dizugu zertan datza, nola funtzionatzen duen eta zer aukera ematen dituen herritarren parte hartzerako eta lankidetzarako. Irekiak egunero ematen du gobernu ekitaldien berri eta goi kargu duen agenda jendartzearen du, beste hainbat zerbitzu ere eskaintzen ditu, esaterako argazki irekia. Irekiako iturriko dea gainera gardentasun politiken inguruko interesa duten, beste erakundeek ere erabil dezakete. Gobernuaren gardentasun politikaren barruan orobat baliagarria da Open Data Euskadi. Tresna horrek nondik norakoa azalduko dizkiguzu. Haren helburu nagusia da datu publikoak hirugarren alderdiei eskaintzea formatu berrerabilgarrietan. Erakutsiko dizugun moduan oso erabilgarria da informazio hori beste erakunde publiko eta enpresa pribatuek informatitako aplikazioak garatzeko, adibidez. Gizarte sareak oso lagungarriak dira Eusko Jaularitzarentzat herritarrei erakundearen berri emateko eta haiekin harreman zuzena izateko. Jendaurreko informazioa plataforma desberdinetan partekatzeko darabiltzagun marka nagusiak jakinaraziko dizkizugu. Halaber, erakutsiko dizugu nola har dezakegun parte eta nola egin bideragarriagoak zure proposamenak. Geuskadi beste tresna altxu bat da eta gure lurraldeko informazio geografiko garrantzitsua lortzeko aukera ematen digu. Ikusgailuaren bitartez tresnaren baliabide eskergak baliatu ditzakegu, gainera tutorialen bidez ikusgailuko menuak hobeto ulertzen eta haien probetxu handiena ateratzen laguntzen dizugu. Geuskadi gizarte sareetan integratuta dagoenez aukera ematen digu halaber gure bilaketak partekatzeko beste eduki batzuen artean.